Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloan gaur datorkigunea. Zer da datorkigunea? Gazteak etorkizunaz pentsaka jartzeko proiektua, Eusko ikaskuntzaren gazte sailaren ekimena eta proposamena. Ontxe, berehala hasiko gara gauzak zehazten. 8 gazte nafar behar dira. Hoien bila dabil Amaia Nagusia. Zertarako, zer egiteko, zein da proposamena, zer da datorkigunea, eta nundik datorren. Azaltzen hasiko gara, hasiko zaigu Amaia Nagusia. Joan den udazkenean egindako gazte forotik datorren gaia da datorkigunea. Amaia Nagusia. 2009ko azaroan ospatu genuen, Eusko ikaskuntzako ospatu zuen bere 17. kongresua, eta bertan gazteria sailetik jarri zen martxan gazte foroa. Orduan bertara joan ziren 300 gazte. Eta orduan han ikusita ze arrakasta izan zuen, bertatik erabaki genuen, 4 urtean behin egin beharrean gazte foro bat, egin nahi genuela foro iraunkor bat. Hau da, gazteentzat plataforma iraunkor bat. Orduan hortik sortu zen, eta hor jarri zen abian. Lehenengo izena ez, datorkigunea, esan nahi du gure etorkizunaren gunea. Orduan, gure asmoa da 7 lurraldetako gazteak biltzea, gazteak esaten dugunean beti 18 eta 30 urte bitartean, eta, haiei bilgune fisiko eta virtual bat eskaini, gazteriak daukan arazoi buruz hitz egiteko eta hausnartzeko. Etorkizunera begira, ze arazo, hainbeste arazo dituzten ikusita, pixkat horren inguruan hausnartzea eta ekimenak ere proposatzea. Behar ditugu 40 gazte izanen direla, pixkat Euskal Herriko gazteriaren ordezkari. 40 gazte esaten ari zara hemen? 40 gazte Euskal Herri guztira. Orduan egin izan duguna izan da, kontutan izan zenbat gazteria dagoen lurralde bakoitzean, eta estadistikoki hori eginez kalkulatu. Orduan, behar ditugu 15 bizkaitar, 9 gipuzkoar, 8 nafartar, Arabako 4 eta Ipar Euskal Herriko beste 3. Eta hauek izan lirateke, orduan multzo bat, baina zer, honetan agortzeko edo lehenengo pauso bada, gero gehiago biltzeko edo? Lehenengo urte honetan izanen dira 40 gazte hauek. Gero, beste 2. urte batetan izanen dira beste 40 gazte. Hau da, beti aldatzen joanen da. Bilgunea aldatuko den moduan, lehenengo bilera agian eginen dugu Bilbon, hurrengoa Donosti, Iruña, Gasteiz, Baiona, gure ideia ere da lehenengo urte honetan 40 gazte biltzea eta hurrengo urterako 40 gazte hauek aldatu eta beste 40 gazte berrirekin hasi. Gure asmoa beti ere hori esaten dugunean gazte suposatzen dugu asko egonen direla oraindik ikasten, baina beste batzuk egonen dira edo lanean edo langabetuak, ez? Orain egoera zein den ikusita. Orduan, guk eskatzen diegun bakarra da euskera, ze gure lan egiteko tresna euskera izanen da. Orduan, euskaldunak izan behar dira, irakurtzeko eta hitz egiteko gaitasuna izan behar dute. Eta beste aldetik, izan daitezke ikasleak, doktora dutza prestatzen ari direnak, master batetan ari direnak, edo lanean dabiltzanak, edo langabezian dabiltzanak. Beti ere batez ere gure helburua da aurkitzea gazte ekintzaileak. Hau da, parte hartzeko nahi daukatena. Hori besterik ez. Eskatzen diegu, esan bezala, irailetik hasten denez eta ekainera arte irauten duenez, eskatzen diegu urtebeteko konpromisua. Eta konpromisu horretan zer suposatzen, konpromisu horrek zer suposatzen du? Alde batetik bileretara joatea beharrezkoa da, baina ez bakarrik joatea, ez? Aktiboki ere parte hartzea. Orduan horretarako bileretara joan aurretik bidaliko zaie dokumentazio bat, bibliografi bat, eta hori irakurri behar dute. Eta gero baita ere konpromisua eskatzen zaie beste gazteen iritzia errespetatzeko, eramanen ditugu ere adituak gai bakoitzan, eta adituek zer dioten ere kontutan izan, eta konpromisua ere eskatzen zaie haien iritzia emateko. Hau da,
Naiz eta ezagit, haien iritzia oso ezberdina izan, konpromiso eskatu behar zaie, ausartak izateko haien iritzia emateko. Eskatu bai, eta eskeni, zer eskintzen den duzu. Bueno, Eusko Ikaskuntzak eskitzen duena da, alde batetik pertsonala, ez? Eusko Ikaskuntzak daukan gazteria sailan pertsonak lanean daudenak eta haien lana eskintzen dugu. Baita ere leku fisikoa gu jarriko dugu, eta ordainsari txiki bat ere eskaintzen digu. Bileretara juteagatik, dieten antzeko bat ordainduko diegu, dieta hauek, ez da diru asko, baina 60 eurotako dieta eskaintzen zaie. Bilera bakoitzera joateagatik. Eta zenbat bilera izan litezken, ez da edin gertatu baten batek hemen, ez dakit, jornala atera edo aberasbidea bilatzea edo? Ez dira aberastuko gazte gune honekin, ez? Baina, bilerak izanen dira, datorkigunea hasiko da irailean, eta bukatuko da ekainean. Orduan, irailetik otsailera landuko dute gai bat, eta otsailetik ekaina bitartean beste gai bat. Orduan, eginen dena da hilabetean behin bildu. Definitua daude gai horiek? Orain definitzen ari gara, badago batzorde zientifiko bat, 3 pertsonek osatzen dutena, hauek dira unibertsitateko irakasleak, eta badaukago ere soziologo bat. Eta orduan hauek egiten ari dutena orain da gazte foroko ondorioak irakurri, baita ere 17. Kongresuko ondorioak irakurri, eta gaztei ere pasazitzaien inkesta batzuk, eta hor azaldu zituzten haien nahiak eta interesak. Orduan, horiek ere irakurtzen ari dira, erabakitzeko zeintzuk izanen diren bi lehenengo gai hauek. Egutegiaz, nola dauzkazue gauzak, egutegia eta epea? Izen emateko epea daukate maiatzaren 2 arte. Izen emateko sartu behar dira gure webgunean, dela eigazte.eusko-ikaskuntza.org, eta hor ikusiko dute banner bat datorkigunea izenarekin. Orduan, sartzen direnean ikusiko dute ataria, asaltzen den lekuan datorkigunea zertan datzan, eta gero badaukate ere izen emateko. Orduan, hor eskatuko zaie haien datu pertsonalak eta baita kurrikulum txiki bat. Ere baditu gere galdera batzuk. Jakin nahi dugulako ere gazte batentzat zeintzuk diren Euskal Herriko gazteriaren arazoak. Hau da, zer kontsideratzen dute beraiek landu behar dela datorkigune honetan. Orduan aurretik ere eskatzen dut. Orduan izanen da, lehendabiziko multzo honek definitu beharko duena? Ze lan arlo, ze interes arlo egon litezken? Noski bere, alde batetik, haiek erakusten dituzten interesekin, baita ere gazte foroan ateratako ondorioekin, kongresuko ondorioekin, eginen dugu erabaki zeintzuk diren bi lehenengo gaiak lantzeko. Orduan, beti ere gai sozialak izanen dira. Horregatik esaten dizun, ez direla dituak izan behar, ze azken finean ez eta bat ingenieroa izan, edo medikua, edo filologoa, denok ulertzen dugu zer den etxe bizitzaren egoera, edo langabeziak zer suposatzen duen gazteriarentzat, edo agian galdetuko diegu ere, gazten baloreak zeintzuk diren gaur egun. Ea baloreak ditugun, ez ditugun, aldatu diren. Hau da, gai sozialak izan den dira, baina ez ditugu adituak eskatzen, ze guk ulertzen dugu guztion arazoak direla. Orduan, edozeinek bere iritzia eman dezakeela, gai honi buruz. Behaz, hortxe zazturik, eta gero ja lehenengo topaketa edo alakoa, noiz egiteko asmotan zabiltzate, horrek ere, badu fetxa? Badu fetxa, eginen dugu irailaren erdialderantz, eginen dugu lehenengo bilera, 40 gazte hauek lehenengo aldiz biltzeko, elkar ezagutzeko eta martxan jartzeko. Eta gero, esan bezala, hilabetean behin eginen ditugu bilerak otsailera arte, lehenengo gaiarekin, eta otsailetik gainera arte, bigarren gai batekin. Hortaz agertua, nondik norakoak, baldintzak eta konpromisoak eta zertarakoak. Pare bat kontu oraindik esan ditekena eta galdetu litekena gia. Amaia Nausiari galdetzeko daukaguna. Topikoak izan litezke, baina identifikazio bat egiten da oro har, gaur eguneko gaztea, beti gertatzen da, generazio zarrak
gazteak ikusten dituzte, nola esango genuke, axolak kabe eta parranda bai, baina ardurak hartzen ez dituztenak eta lakoak, ez? Edo, bueno, ez dakit, batipate jakintzaren hildotik, eta ez dakit oso prestigiatu ote dagoen gazteen artean alakotan ibiltzea, ez? Ez dakit, igual topiko hau ere ez da guztiz reala, eta gazte jendea badago interesatua, konprometitzeko prest, nolako esan duzu? Nik ikustu dut horrela, ez, gazteria sailetik martxan jarri ditugun proiektuetan horrela ikusi dugu, beti esaten da, hori apatia, ez, gazteen artean, baina guk hori ez duguna balitzen. Izan ere, orain arte jaso ditugun izen emateen artean, ikusten den jendea oso parte hartzailea da, dagoela saltsa askotan sartuta, ez? Batzuk daude elkarteetan sartuta, beste batzuk ikasketak lizentziatura bat egin dute, eta gero kanpora joan dira beste ikasketa bat burutzera, orduan jende mugitua da. Gure Eusko Ikaskuntzan ere gazteak, gazte bazkideen artean, 300 gazte ditugu, orduan, eta beti ere gazte hauei suposatzen zaie, jakintza munduan, ez, interesa daukatela. Bueno, bilera fisikoak ari zarete planteatzen, eta hemen pixkat etortzen naizek, azken bolada honetan, bilera virtualak dira, harremanak tresnen bitartez, bakoitza bere etxetik eta irudidu, telematika eta zibernetika eta garatu denetik, bilera fisiko hauek ere sobran egon litzezkela. Esate baterako egun hauetan da hegazkinez joaterik ez dago eta bideokonferentziaren laudorioak etentzuten ari gara. Bueno, baina zer bilera edo kontakto fisikoa ari zarete planteatzen. Bai, gure helburua da, plataforma virtuala ere eskintzen digu, horretarako daukagu webgune bat, eta hor gure asmoa da, bileren laburpenak zintzilikatzea, bibliografia zintzilikatzea, haiek ere hor sartzeko eta hartzeko, baina gure helburua da, gazteek fisikoki elkartzea eta beste lurraldeetako gazteekin elkartzea eta aurrez egotea, ez? Bai mahai borobiletan, bai eztabaidaguneetan, bai hori ere berotasun hori ere nahi dugu. Horrela gauzak, Amaia Nausia geure solaskide eta esan dugu, 8 gazte nafarren bila dabil. Eta ona, deia, gonbidapena edo eta apelazioa. Euskal Herriko gazteriaren arazoek eskatzen balin bazaituzte, eta Euskal Gazteriaren ordezkari izan nahi duen talde batetako parte izan nahi balin baduzu, izen eman dezakezu datorkigunea proiektu honetan, proiektu berritzaile honetan parte hartzeko. Lan arloa izanen da gazteok ditugun arazoi buruz eztabaidatzea, hau da, gai sozialak izanen dira, guztioik eskatzen gaituzten gaiak izanen dira, orduan hitz eginen dugu bai etxe bizitzari buruz, lanari buruz, bai gazteok ditugun parte hartzeko tresnei buruz, eta beti ere gai oso aktualak izanen dira. Datorkigunea, ezagutu dugu, zer den asmo hau, ze proiektua, gazteak bildu, pentsaka jarri, Eusko Ikaskuntzaren gazte sailaren ekimena. Hemen entzun dugu, Euskal Herria irratian, geure kultur arloan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.